Bueno, horrek honetan argitzuko doguz duda batzuk. Lan batzu dagoz, bai, batez be matematiketan eta inglesian, Classroomeko plataformatik kanpo egiten dizen lanak. Matific edo Live Worksheet edo olako paginetan. Hau da, Classroometik kanpo dagozen plataforma batzuk. Orduan, zuek Classroomian bertan ikusiko dozuez lanak dagozela eginda. Baina gero, jakitzeko egin dozu zela edo ez talez bertan Classroomeko sisteman barruan dagozen webgune batzuk, orduan zuek adibidez mitamen hau ikasle moduan nago sartuta, ikasle baten moduan nago sartuta, eta ikasleak hau ikusiko dabe. Bai, 3A edo 3B, barren da. Emoten dut zuenean egitekoak, klik, egitekoak, bai, hemen aukiko dozu ez. Esleituta, hau da, eurak esleituta daukezen lanak, eta gero, eginda. Eginda daukezenetan, hemen agertuko da. Bai? Eginda dauzenak, epe mugarik gabekoak, epe muga baino lehen egindakoak, aste honetan, eta entregata dola, hemen ikusitzen da, bai? Ikusten zoiz, entregatuta, bai? Epe muga baino lehen eginda, eta bar. Gero, daukazu adibidez, ingleseko klasean sartuko naz, beti gogoratu ikasgelako lana emon, bale? Ikasgelako lanan emoten dozue, eta hemen daukazu ez lanak. Kasu honetan dana doz eginda, bai? Baina, plataforma honetik kanpo dizen lanak, bai, emoten dozuenean hemen, eitzen dozue ikusi lana, eta hemen ez da agertzen eranskinik, bale? Baina eginda gero, bai, Live Worksheeten adibidez, eginda gero, hemen ipiniko zen markatu egindako gisa. Beraz, inglesian eta matematikan, Classroometik kanpo dizen plataformetan, markatu egindako gisa. Hemen dozue, klik. Eta horria agertuko da hori lana eginda dagoela. Gero irakasleak, matematikakoak eta inglesekoak, Live Worksheeten edo Matifiken ikusiko dabe eginda dagoela lana. Eta zuek hemen ikusiko dozue, aste honetako lana eginda daukazuela. Eta holan, soiz egitekoak, eginda, eta hor, dira entregatuta, eta bar.